artean urte barretzen dantza zain izangoa, zerren ekiana, eta azpekitiken lau bikote hartzen gobe txapeketan, baina nire bikotiak 3 bikotik hartuko parte. 3 bikotoietatik, lehenengo bikotie izango zen Ametsa Mubieta eta Larraiz Larrañaga. Lehenengo Larraitzek lehenengo urtiziko parte hartzena, zauran, eta Ametsekin hartuko parte. Biharren bikotiek parte hartuko nadie Mikel Subinaz eta Maite Bebide, hau biharren urtiziko partea hartze bela. Eta hirugarrengo bikoti izango nadie Jonander Iriondo eta Libe Lizaso. Hauek biharrengo bikoti izango parte hartze benak. Nivel handia dago, eta guk aldera ingo dugu, eta gertetzen da. Ni horregi esan ezer espero ez dut, porque ezer erten nahi eta ala esatzen. Izi etortzela azkin bi aldizo eta ensaia egiten dugu, eta gero txapeta berturatzen nahi gazera gehiotan etortzela, eta hemen izaiatzen. Bigarren urti dugu, segurako da txatxapelketa parte hartze dugula, eta Mikel bitarante beste gaztarekin egintzen zen, eta nire gamartu eta gero ezin nintzen jakin dantzaren urtin, eta jarraitu indogunez, aurten berez parte hartzeko entzinen. Guk azkenik urte oso entrenamentu bat egin dutegu eta alde ondo egitea. Eta disfrutatza, aldamien angora jotakun, ondo aldamena pasa, disfruta, eta bertetzeuna ondo torri izango. Urtean, txapelketa mordo egitzitu, 12 gora ditze horri hiltzea, herri. Motivazio emateu fisket. Hori, eta azkenin adikure dirure emateu, ez da, hainbeste baina, Nahikoa. Ondo etortzea gaina. Ez dut aurrenekotan egitiko hori zorri izan dira izango zen, baina geu guztua geratzea,